Bai? Gatzatua jaten? Ze jaten? Gatzatua? Gatzatua? Bai. Zure izena? Niri da Cristina Otazoa. Cristina Otazoa? Bai. Cristina, jesarri niteke zurekin hemen? Bai. Distantziakin? Bai, distantziakin oso ondo, bai. Ze jaten zabiz? Gatzatua. Gatzatua. Gatzatua edo mamia esaten dana, ezta? Mamia, ba, hori da. Zeukindakua? Neukinakoa. Euntzen ez nigaz. Zerekin? Euntzen ez nigin. Hauntzen ez neakin? Bai. Ardiegaz urtetan deu pizka bat lodi haua. Bai. Euntzenagaz metxu haua. Mei haua. Bada fin haua. Esango nizuke probatzeko, baina ez dakit. Ba, ez de bere baino ez tekot. Bai badeko eta arrozkoletxe euntzen ez nia zein de. Bai? Eta probatuko du. Ba, eskerrik asko. Ederto, bale. Aupa, Cristina. Zuaitz. Eskerrik asko. Aber guztetan jatzu. Eskerrik asko. Fina? Bai. Oso fina. Cristina, oso da, potzu bat? Potzu bat? Potzua, bai. Horrek? Baina, ez da urik. Ez da huri. De adorno. De adorno? Bai, huri. Vale. Potzua de adorno. Bai. Vale. Kau, hor, leku batzutan txampona botatzen da, txampon bat. Bai. Suerti emateko. Hori da. Sekula botu duzue txamponik horra? Ez. Beha, txampona botaten da ure dagoelekure, Posua bai, ure dagoelekure. Normalien... Karo, eta hemen ez da urik. Hemen ez da hurik. Ba, igual ura bota eskero? Txampona bota eta deseo bat eskatu. Eta igual kumplitu? Igual kumplitu. Probatuko du? Probatu? Bai? Bai. Nire kontu. Bale, ederto. Hau hartuko, te? Bale. Cristina, botako hau, Bai. Cristina, nahiko, ez da? Nikoa? Bai? Bai. Egon, Guztik izan. Cristina, listo. Oin bota txampona, Eta? da deseo askatu. Eta desio eskatu. Bai. Atzeruz bota bida, ez da? Atzeruz. Ba, eta nok apareko doan. Nola? Apare zela ningu. Azertau? Azartau. Kao, hemen... Desio pentsatu, gainera punteri izio bida. Hori ba. Zeu lehenengo pentsauko zu? Bai, ni pentsakot. Pentsau lehenengo ordua? Bat, bi, da hiru. Ba, ondo junda, Cristina, Bai, ala ba, oso ondo orduen. Ondo junda. Oso ondo, jazta, deseoa komplite mala bada. Barruan. Jazta. Izeni baduka honek potzuak? Ez. Baserria zeizen dauka? Honek deko Larrene izen da. Larrene? Larrene. Roman dao Fontana di Trevi. Han botatzen debe asko. Bai, egon da gauz. Egon da zaude? Bai, Orduan potzuak? Fontana di Larrene. Fontana di Trevi. Horraz matzeko oin. Zuka zerto, oso baina. Vale, pentsautu dago. Bestea botako, zer uste dut ez dela sartu. Cristina, ez da sartu. Cristina, merkia urte mitata, Hori ba. Bueno, azkena, Listo, ezin da esan ze eskatu dugun, ezta? Hori ez da esaten. Ez da esaten. Normalien ez da esaten. Doin ze martxa, ze plan? Ba, oin lanen biku pizka bat. Lana? Hortuko lanak. Hortuko lanak? Claro. Arroz esnia ordaintzeko neukin goizkizu lanan ibozu. Ah, ba, oso ondo. Bai? Oso ondo, primera. Zuka egin dut, nik ingo ditut. Oso ondo, Bai? primera. Vale, ba, guazen. Ze bildu berda, ze batu berda? Asi, Asak? Porrua. Brokoli bada, apur pizka bat, eta horrek enbidiaz. Horre lanak enbidia. Bai. Karretila matau zerbait dokazu? Bai. Non dokazu? Bai, anatzen. Oso ondo zuaitz. Jazta. Epa, kontuz. Ametsi pizka bat, hor zuloa dago. Eka hauen sos. Manu, Bai, lasai. Beha holan gaizki dekozu. Errubede atara handiko datzu horti zulotik. Errubede atara. Katio. Eskuan batuko itxut. Ah, bueno, zer nahi duzu moduen. Bale? Bale. Porrua, lehen bizu atara. Tiretut atara. Olena, jazta. Lurrak endu bizako. Holan, hori da, jo, goitik. Hortik. Bueno, bartik, jazta. Oso ondo. Kendu diot? Kendu zu, bai, hori da.
Kendu edo porrusati ebe bai. Ja. Claro, Bueno, osea, que urrengoan urrungokoa da hori da. kontu haitxo. Kontu gitzo, hori da. Brokoli deko zuzor, kentu bizeko gogoiko kukuilu txue. Hau, Hori ze. Jo, tranquil. Hori eta. eta hori azkena? Hasia, Hasia ezin behar da, atera? ebagi. Vale. Ojo, idea hongo daukat. Bueno, horraz, hobeto moldatzen bazara, bai ezta. Bakautza beria. Ba hori da, Hauxe? bai. Ja, Ya está. Oso ondo, beitu horrepa egin debola nanona. bai? Ja, Kontuz. Hau zer da? Hori komposta. Komposta? Zeran komposta? Kaka? Claro. Como sos. Onantza, betorri, onantza. Hola, nola. Ya está. Kaka zapaldu eskero, suberti emoten dau. Osea, que honek suerte ematen bai, eta Fontana di Larrenek suerte ematen bai? Doble suerte. Doble suerte. Bai. Hori da. Kristina, lana bukatuta. Bai, Oain zer? oin rekuperante, indarrak hartzeko. Oin ekarriko. Hamen itxengo zaitxut. Vale. Ojo, hartuko zut? Zerra? Hau zer da, rekuperantea? Rekuperantea. Baina zer da, hau? Pontxe bat. Pontxe? Garai baten, Bai. eiten zan, lan fuertak egiten dezinien, eraten zan pontxia rekuperetako, da gero barriro segitako lanean. Nik lan fuerte indot, ezta? Bai, Eta gero nik lan bat baukatan. bai. Karrategi hortik eta atzea. Hori da. Orduan oin? Oin, behitu botaten da ura. Ura? Oin? Da oin egin da, arrutxe gorringoa. Hau? Ya está. Da oin, hau batidu. Batidu ondo. Listo? Listo. Bota urari. Pizka bat azukra. Azukria? Bai. Hau esos. Eta? Koñaka. Koñak? Bai. Zorrozta baita. Tak, eta oin? Oin batidu. Azukria urtuko. Listo. Oso ona. Ya está. Indarrak hartun de. Aterako dizut hori, Vale, oso ondo. Oin indarrakin auta. Bai, ya está. Ondo ibili. Berdin? Bai. Bueno, kaixo, Kristina. Indarrak hartu nahi behituzue, ez edan ez Red Bull, ez Monster da ez Tauriton. Edan Kristinan rekuperantia. Hainbeste indar eman zian Kristina, hainbeste indar, karratila solotik atera eta hanbotoraino igona bala. Hainbeste indarrekin. Bestetik, Etxanoko leku turistiko berria. Fontana di Larrene. Fontana di Larrene. Ikusi dozue? Kristina, zuk lehenengoan sartu zen duen, Baina nik hirugarrenian. Han txampona sartzeko loli frantsesakin bezala da niretzat. Repete, inbida, repete. Baina, aitortuko zut, ez dut esango, ze desio eskatu naban, baina kumplitu inda. Zurea, Kristina? Baita? Ba, orduan kontuz, ze hemendik aurrera, ia atarian jendez gainezka igual eukiko duzu, otzura txampona botatzen.